Euskal Herriko Laborantza Ganberak bere 20 urteak ospatu ditu eletan, 2 hamarkada laborantza herrikoia sustengatuz datozen urtetako erronka nagusi bezala transmisioa izango dutelarik. Gabon, ikusentzuleok, baina lehenik Ipar Euskal Herriko sindikatu guztiek maiatzaren baterako ditu dituzten mobilizazioan xehetasun guztiak emango izkizuegu, besteak beste soldata duinagoak eta zerbitzu sozial indartsuagoak exigitzeko. Ongi etorri. Maiatzaren bateko mobilizazio egunari begira elkartasunez eta borrokaz aritzeko deialdia egin dute Baionan sindikatuek. Langileen nazioarteko egunari begira hien aldarrikapenak azaldu eta elkarrekin mobilizatzeko garrantzia azpimarratu dute LAB, CFDT, CGT, FSU eta Solider sindikatuak. Egoera oso larria dela, batez ere langileentzat, batez ere prekaritate batean bizi diren lagunentzat, eta beraz momentua da maiatzaren lehenean hori adierazteko eta asege bat ere adierazteko. Hain zuzen sistema kolektibo eta elkartasunezkoak indartzea eta sortzea exigitu dute sindikatuek. Hil horretatik zerbitzu publiko kualitatibo eta indartsuak galde egingo dituzte denentzat. Baina baita ere duintasunez bizitzeko aukera izateko lansari eta pentsio duinak. Eta emaztezen gizonen arteko berehalako lansarien berdintasuna ere eskatuko dute. Aberastasunen banaketak okerrera egin duela salatu dute. Dirua badela eta gero da ze autuak egiten ditugu honekin. Eta hor argita garbi, autua da alde batetik patronala beti aberastea eta aberasteko ere bai patronala hori zenolako lanak ere eskaini behar dira. Eta hor ekonomia ikusten dugu zentratzen dela gerlan, zeren hortan ateratzen dira eta flipantea da hola hitz egitea, baina gerlak etekina ateratzen ditu. Urtero bezala, maiatzaren batean bertan manifestazio antolatuko dute 11etan Baionako tren geltokitik eta Merkatu plazan bukatuko da. Euskal Herriko Laborantza Ganberak 20. urteurrena ospatu dueletan, Nafarroa berean laborantza herrikoia sustatuz 2 hamarkada. Sen dira tresna hori beharrezkoa zela eta bere bete beharra egiten duela egunero. Duela 20 urte hasi zelarik hasi da humilki lanpostu batekin eta ohartzen gira urtez urte garatu dela eta gaur egun 21 langiletan gira eta horiek denek lana egiten dute egunerokotasunean hainbat zerbitzu eskainiz. Beharrezko tresna eta zerbitzua eta behar berriak mahai gainean. Laborarien erenak edo laurdenak erretreta hartzekotan direla ondoko 5 urtetan edo lako zerbait. Nahiko beldurgarria da xifre bezala, baina realitate bada. Eta hainbeste gazte atxemaitea segitzeko ez da errez. Urte gaitzak dira ere laborantzarentzat, gaitzak edo eritasunak badira, pandemiak badira, klimatari lotu arazoak ere, eta beraz, arrisku bat da, ofizio hori egiteko, beti esan da behartzela afizioa. Lehen familian egiten zen transmisioa, baina buraso askoren nekeziak ikusita gazte asko usatu dituena. Laborantza Ganberan 3 pertsonek dihardute gaur egun laborari berrien instalazio eta transmisioan lanean. Luzaz interesatu gira instalazioari eta dira urte batzu transmisioa ere esan nahi du belaunaldien arteko arazoak eta bazirela, beraz ohartu gira transmisioa gai bezala ere importantea zela, aitzinetik behar diren gogoetak ere maiteko laguntza ekarriz. Eta Iñaki Etxaniz eta Pello Dufo diputatuek ere beren sustengua adierazi diete. Laborantza da ekonomiaren parte handi bat eta ekonomiaz gain ikusten ditugun gure eremuek laborariek dituzte osatzen eta jendartearen janaria laborariek dute ekoizten. Ordan lehentasun bada argiki laborarien eta laborantza sustengatzea. Goizegi hiltzeko deituriko diskoa atera berri du Odei Barroso rap kantariak. Publikoari 15 kantuz osaturiko lana aurkeztu dio Biarritzeko atabalen. Ikusentzuleok kontzertu horren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Indarrik ez du gure etxean,
laino Gehiago mintzen hau oraino lagunen inbidiak etxaien gorrotuak baino Ez dut kontseilurik ematen aldezat eta errenak ari zaizkit nola ibili erraten Bira arazo izaki, zaira da jakiten, sakuak beti daki Stilotik nola irten harriak ez du begirik, baina maizu behiautirik Naiz eta bakar batekin ez den pareta egiten